Nola definitzen dituzu kultura eskubideak? Zeintzuk dira bere ezaugarri nagusiak zure ikuspuntutik? Kultur eskubideak definituko nintuzke kulturari aplikatutako eskubide bezala. Kultura eskubideak izan dira eskubide nazioarteko zuzenbideen eskubideetan gutxien garatutako eskubideak. Kulturak instituzionalizazioarekin, erakundetzearekin, zailtasun edo erronka ezberdina baituelako beste eskubide batzuk agian ez dituztenak edo. Eta eskubide hauek lotuta egongo lirateke, herritartasuna, garapena, jasangarritasuna, parte hartzea edo egiletza bezalako terminoekin. Horla, azaleko definizio bat emanez. Bai, nik partekatzen detena da, nazioarteko giza eskubideen ezagutzan, Azken finean kultura eskubideak bertan kokatu behar ditugu beki ere, eta hori garrantzitsua da ere aipatzia, giza eskubideen baitan daudela eta bertan kokatu behar ditugula, nik uste dut kultura eskubideak pairatu izan dituztela, aurre ikusten, prejuizio nabari pairatza dituztela egun, eta horregatikan ez direla horren beste garatu, Beste, eskubide zibil politikoekin alderatuta, baina baita ere eskubide sozial edo eta ekonomikoekin alderatuta, Baina, nik beti erabiltzen dut, nazio batuetako hainbat instituzio, edo, hobetu usanda kontseilu eta beraien definizioa, oso ona iruditzen zait, definizioak, ingelesez edo gaztelaniaz daude ofizialki, baina euskaratuta izango litzateke pertsona guztiok dugula bizitza kulturalean parte hartzeko eskubidea. Holanda, nazioarteko, akordiotan edo reflejatzen dana, eta niri oso garrantzitsua iruditzen zait, ze, hartza dute guztiok dakagula bakarki edo besteekin batera, parte hartzeko, ez da bakarrik ezakit, kultura ikusteko edo, baizik eta parte hartzeko, eta gero da bizitza kulturala, bizirik dagoen zerbait. Orduan, eskubidearen hiru oinarriak nazio batuentzat eta nire ikuspegitik ondo daudenak edo partekatzen dituenak dira, bata da parte hartzeko eskubide hori, zuk zeure burua aski identifikatzeko kultura bateko esapidetan, esamoldetan, bizitzetan, eta beste batekin ere parte hartzeko aukera edo izatia. Ez duzu zertan praktika kultural guztietan parte hartu behar, eta izan daitezke beste komunitate batekoak. Bestea da, kulturara heltzea edo, akceso itzen dana, normalian, benetan izatea aukera, zure herrian, kultura egin ahal izateko eskubidea aukerak izatea, teatro bat izatea, edo liburutegi bat, edo dena alakoa. Eta gero azkenik, hirugarrena izango litzateke, gehien bat igual artisteke oite dutena, bizitza kulturalari ekarpen bat eitea, baina denok egin dezakegun ekarpena ere bada. Pero oso termino, anitzak edo lausoa dirala denak, kulturara bihurtuan bezala, zer da parte hartzea, nola zer da ekarpen bat eitea, edo zesar bide mota bermatu nahi dugu, edo zer da eskubide bat bera, Eta akaso hori da kultura eskubideak ulertzeko ere zailtasuna badagoela eta adostasun falta. Baina ere ados nik ere hiru dimentsio horiek partekatzen ditut. Nor bermatu behar ditu eskubide horiek? Erakunde publikoek, artistek, kultura kudeatzaileek, biztanleriak? Bizitza kulturala danez, eta danok partekatzen dugunez, egia da esan genezakela, denok dakagula zerbait egiterik, eta hori errealitate bat da, eta egia da ere bai gure kultura eskubideak gauzatu alizateko ezin degula beste ona adibidez apustu, eta bar, baina beti ere kontutan hartu behar dugu giza eskubideen ikuspegitik, instituzioek, erakundek beti izango dutela nolaiteko bermearen bete beharra. Beti izango dute adibidez, kultura sustatzeko nolaiteko bete behar hori, bermatu beharko dute, benetan kultura llegatzen dela jende orori lurraldetasun ikuspegi batetikan, edota adibidez, kultura erakundeek edo instituzio publikoek ere bermatu behar dute artistek egin dezaketela beraien lana. Eta behar bada, hau da igual zaiena, Eta ez dut esaten bakarrik, ez naiz ari adibidez, inkluso errepresio kulturales edo eta zentsuras baizik, eta nola bermatzen dugun gure gizarte honetan, benetan, adibidez, artistek dakatela
insumo ekonomiko batzuk benetan bermatzeko, osea, kulturan aritu daitezkela, ba, ez dakit, beste arazo sozioekonomiko batzuk pairatu gabe, ez? Tarduan, zentzu horretan ere ikuspuntutikan instituzioek badute bere rola, eta kultur kudeatzaileen munduan gaudenok ere, badegu gure rola ere, bermatzeko adibidez, guztion parte hartzea, anistasuna bermatzeko, ez? Hainbat gauza ditugu ere gure egin beharretan. Bai, nire ados, nik uste erakunde publikoek esku hartu beharko luketela, edo bueno, esku hartu, edo erakunde publikoen ardura dela eskubide kulturalak bermatzea, eta hori bai, horrere erakundetzean dimensiotan ere, bazuklen aipatu dituzun, badagoia eskubide internazionalki, erakunde internazionalak, supranazionalak, eta bueno, kulturaren estatuak berak ere, ez? Kontua da, asko kultura eskaintzak edo asko egiten direla tokiko erakundeen arabera ere, eta zago nolabait estrategia edo nolabait helburu komunik ere kasi-kasi lurralde beraren bi herriren artean, ez? Orduan, nik uste berme hori zaila dela, bueno, zaila baina erronka dela ere bateratzea berme hori pertsona guztien gana heltzeko, eta ez izateko, ba, ezakit, irian bizien jendeak erreztasun gehiago izateko, edo nolabait eskaintza bakarrik ere ez izateko, ez? Bazuk aipatzen nuen artistena ere hori bueno, ezinbesteko elementu bada, eta bueno, nik uste dimensio ezberdin dituela kultura eskubideak eta ardura ezberdinak eta horrekiko ere trataera ezberdinak. Zer erronka ikusten dituzu gaur egun Euskal Herrian kultura eskubideen inguruan? Nik Euskal Herrian ikusten ditudan erronkak bueno, batetik gainerako kultura eskubide dituzten erronka nagusiak, ez? Esan nuke batetik definizio bateratua baina helburu batzuk markatu eta estrategia batzuk ipintzea eta erakundea ere izatea kultura sustatzeko baliabide bat, uste dut horrekin zio hori hartzea edo garrantzitsua dela, iruditu zegulako guri ere honetaz aritu garenean, ba, bueno, erakundeak eta kulturgileak oso oso bananduta edo jardun dutela, ez? Eta harreman hoiek ba, zubitzea edo bada erronka bat Euskal Herrian zein kanpoan, badaude ere ba, digitalizazioa, egungo ba, ez dakit, aldaketa globaletarako moldaketa eta horlako puntu zabalago batzu badaude, aniztasun kulturala izan daiteken bezala. Eta zehazki esango nuke Euskal Herrian, iruditzen zait kultur eskubideen inguruan dagoen erronka badela, batetik hori kultura eskubide badela ere, zehazteaz, uste dut kultura hartu dela, gehiago lotu dela beste gozatzuekin, ba, bueno, beste gauzatzuekin, ez eskubide bezala behintzat, eta administrazioen arteko nolabaiteko lankidetza eta ba, hizkuntzaren auzia ere ordu Euskal Herriak sortzaileak ere jakitea kulturgintzan aritzeaz gain hizkuntza gutxitu batzean aritzen direla eta horrek bueno, bestelako neurri batzu dakartzala. Eta nik uste dut erronka handia dituela eta eraberean potentzialitate handia Euskal Herrian kulturak masa asko duelako, jende asko dabilelako bai parte hartuz, bai ekinez, eta erakunden lana bai izan behar dela hori bideratzea eta zaintzea.
Bai, nik uste erronkak, erronkak, erronka. Egia esan pilo bat ditugu eta asko dira partekatuak. Osea, nik uste ere nazioartean ez dela ikusten kultur eskubideak eskubide bat bezala, nik hori onartzen dut, eta zentzu horretan ere, bueno, ba, jorratzen direnean ere, jorratzen dira oso maila superfizial batian edo, ez? Osea, pues, oi, bueno, eskainiko dizut liburutegi bat, eskainiko dizut, ez bai, ba, oi, antzerki bat, eta, bueno, hori izango balitz bezala, ez? Baina, nik egia esan, markatu nituen bi erronka, eta milaka izango zian, eta behar bada hauek ez dira ez dare ba, zuetako askorentzat ezakit, ba, nagusienak, baina nikolan ikusi nitun, bata da nistasun kulturala dena. Osea, hoi errealitate bat da, errealitatea bat zan, bere gara, osea, beti ere gu, ezakit, izaera anitza dakagu gure Euskal Herri honetan, eta hori batzutan konpondu gabeko errealitate bat izan da, eta azken aldian gainera, aniztasun hori areagutu du gintzaigu, ez? Nazioarteko migrazio batzuk ezagutu ditugu azken aldi hontan, eta horrek areagutu egin du bere baitan aberastasun bat dana, baina errealitatea da, gero, hori kudeatzeko, bermatzeko danen kultura eskubideak, ba, egin beharreko lanare badakagula hor, ez? Eta aniztasun kulturala giza eskubideen ikuspegitik nik uste dut indikan ez dagoela jorratuta. Eta hor, bueno, hor dakagu hoi. Eta gero beste bat da ere, eta onartu behar diogu gure buruari ez, askatasun kulturala. Ea benetan, osea, gure Euskal Herri honetan askatasun kulturala egon den, ez? Eta, bueno, azken aldi honetan ere, asko sartu nau, bizi izan ditugun politikoki edo violentzia politikoaren ondorioen kudeaketan, ez? Eta hori errealitate bat ere badakagu, ez? Adibidez, nola egingo dugu gure memoria adibidez, nola egingo dute artistek memoria hori, ez? Nola irudikatu hemen bizi izan ditugun giza eskubideen urraketak eta bar artisten ikuspegitik, ez? Ba, izan daiteke liburu bat, telesail bat, pelikula edo abesti bat, ez? Edo bertsoa, zergatikan, ez? Eta nola egin hori, ez, askatasunetik bermatuz askatasun kulturala, hau da, artistak bota dezakela benetan sentitzen duena, benetan ikusten duena, baina baita ere, ez, bermatuz ba, memoria inklusibo bat, edota bermatuz rebiktimizazio prozesuak ematen ez direla, ez? Eta orduan, hor nik bi gako horiek ikusten dituna adibidez, gaur egun Euskal Herrian pendiente ditugunak, ez? Nola hobetu gure aniztasun kulturalaren sustapena eta denen eskubideak bermatzea, eta era berian adibidez, osea, askatasun kulturala nola bermatu eta gure bizi izandako adibidez violentziaren inguruan, ez? Ta, bueno, hoiek besteren artean. Pertsona guztien kultura eskubideak bermatuta daudela sentitzen duzu? Oroar, teorian, pertsona guztiok dakagu oik, bizitza kulturalian parte hartzeko eskubidea. Baina errealitatean, ba, oindikan bizigea ez gizarte baten non desberdintasunak edo desberdinkeria baldin, osa, badau. Eta horrek markatzen du batzuk privilegiatuak gehala eta beste batzuk ez dutela kultur bizitzan parte hartzeko horren beste aukerarik. Hau ere lotuko nuke aurretik esandako aniztasun kontu horrekin ebai, ez? Gure gizarte kondizioak markatzen gaitu, ea benetan kulturalki, bueno, parte hartzeko eskubidea izango dugun edo ez, eta oroar, adibidez, nun bizi zean, zein dan zure jatorrizko jaioterria edota hizkuntza, edota, noski nolatan ez, generoa, generoak ere asko markatzen du kultura eskubidea bermatu ahal izateko, ez? Eta oraindik hori errealitate bat da gure inguruan, ez? Onartu behar dugu bizi izan gehala mota bateko mendeetan zehar mota bateko gizarte batean, ez? Non adibidez gizon txuria heterosexualaren errealitatea izan da norma, nolabait esateko, eta adibidez, ikusten badugu artista gizonek edo artista emakumezkoek jasotzen dituzten aukerak oso ezberdinak dira. Gure museoetan dauden obrak, oro har, gizonezkoenak izaten dira gehien bat. Edota adibidez, ondare kulturala bezala, listan dagoena, zerrendatuta dagoen ondare hori, nolabait askotan ere gizonezkoen ikuspuntua edo gizonek egindako gauzak goraipatzen ditu, ez? Eta orduan, bueno, errealitate bat da, hoi, osea, naiz eta danok dakagu teorian eskubide hori bermatuta, ba, gero praktikan hobetu behar dugu, ba, adibidez, hoi, herrietan eta ez hiriburuetan bizi direnen kultura eskubideak bermatu behar ditugu. Beste jatorriak dituztenak, hizkuntzen inguruan ere asko landu behar dugu, eta generoak ere inpaktua izango du, ziur.
Bai, nik beste kategori bat gehitzekotan akaso klasean ere gehituko nuke, kultura ere badalako, bueno, kultura beti zeharkago izan du baita, ez? Ba, goi kultura, be kultura, eta kultura batzuk estatus bat izan, beste batzuk ez. Nik geroz eta gehiago ikusten dut ere, ba, bizitzen ari garen, edo, bueno, bizi garen sistema kapitalistak ere nola bihurtu duen kultura nolabait bueno, ez dakit, lujozko kontu, bai, produktu bat, hori, merkantzia bat, eta era bat. Eta horrek eskatzen hau ere bereziki, akaso bihurtu direlako produktu batzuk, ez dakit, bat ipat ikusten dut serien kontuarekin, ez? Errez lortzekoak eta badirudi kultura horti konsumitzen ari garela, bueno, ez dakit, erabaki beharko dugu ere zer den kultura, zerrez akaso, baina badakit horrek ez digula balio, balena aipatzen genituen, ba, parte hartzea edo elkarrekin egoteko, ez? Eta uste dute kulturaren balio hortaz ere, bueno, ez abaiatu behar dela, kulturaren behar hortaz ere bai, eta nik ere kultura ikusten dut, ez dakit, propioki kulturalak ez diren ere muetan ere esku hartu behar lukela kulturak, ez? Hau da, ez dakit. Ez dakit, jasangarritasuna ez dauka zer esateko kulturak, edo osasuna bihurtu den ontan ere gure, bueno, ezinbesteko, ez? Kulturak horrere zer ekarpenein dezak, ez? Eta uste dut pertsona guztiek batzuetan kulturari ere etzaiola atxikitzen edo beharraren terminoa, ez? Ta kultura baritz bezala beti bari, ez? Aixia eta beti gehigarri eta ez beharreti, baina nik uste dut gaur egun bizitzen ari garen ez dakit, miseri asko kulturak ez dut esaten sendatu, baina ba, osasun mentala bat da beste ikustitu gauz asko kulturak ba, ekarpena egin dezakena. Bai, ezken ikustet, hoi oso ondo bagola aipatuta, ez? Kulturak daka bere, nolabait, sektore edo arlo propioa, baina kulturare oso transversala da. Hau da, ze kulturak, a ber, gizarte bezala laguntzen gaitu, bueno, ideiak ez dakit, eraldatzen, ez? Eta garatzen nolabait, ez? Eta hoi da, osea, erronkak daudenean, beste motako gizarte erronkak daudenean, ba, kulturak ere errol bat izan beharko luke. Ez du beti. Ez.